Rodríguez López euskal preso santurtziarra Basauriko espetxera itzuli da. Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako epaitegi zentralak onartu egin baitu hark 3. gradua lortzearen aurka fiskaltzak jarritako helegitea. Etxeratek jakinarazi duenez gradu erregistroen kontra manifestazioa egingo dute bihar Santurtzin. 12 urte baino gehiago daramatza preso Rodríguezek 2020ko uztailean gerturatu egin zuten Granadako espetxetik Soriakora eta 2021ko irailean Euskal Herriratu zuten Basauriko espetxera leku aldatuta. Auzitegi Nazionaleko fiskaltza etengabe ari da errekurtsoak aurkezten gradu progresioei. Azaroan esaterako Joseba Arregi preso oñatiarraren gradu aldaketaren kontrako helegitea onartu zuten eta Martuteneko espetxera itzuli zen. Beste 5 presoren kontrako eskaerak ere aintzat hartu ditu Auzitegi Nazionalak. Aitor Esnaola, Mikel San Argi Mirio, Xabier Atristain, Gorka Martinez eta Iñaki Bilbao Gaubekarenak. Gehiago ere izango dira ziurrenik ordea, izan ere Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak gutxienez 24 gradu progresioren aurka egina zuen urtarril hasieran. Auzitegi Nazionalak gainera legea aldatu zuen, orain arte ez bezala lege berriaren arabera presoa ezin izango da. Espetxetik atera fiskaltzak helegitea jarria badio gradu progresioari baimenaren gaineko erabakia hartu bitartean. Arratsaldeon guztioi, Beatriz Artolazabal Justizia Sailburu eta EAJaren Gasteizko hautagaiak beste ekitaldi bat erabili du oraingoan ikastola baten urteurrena etaren jatorriaren aurka egiteko. Frankoren aurrean indarkeriarik gabeko errebeldia modu asko zaudela adierazi du, hala nola kaikuak janztea. Ez da lehen aldia Artolazabalek etari zilegitasuna kentzeko diskurtsoak sartzen dituela beste eduki bat duten ekitaldietan. 2021ko irailean egin zuen Elgoibarren memoria historikoaren ekitaldi batean eta deitzaileen gaitzespena ere eragin zuen. Asteazken honetan Gasteizko Labide ikastolaren 60. urteurreneko ekitaldi ofizialean sartu dualako diskurtsoa hain zuzen ikastolako egungo ikasleen presentziaren aurrean helarazi zuen etaren indarkeriaren sorrera diktadura frankistaren aurkako erreakzio gisa ez zela saihestezina izan, akatsak baizik sortu zenetik bertatik alde guztiei mina eta sufrimendua baino eragin ez diena entzun. El nacimiento de la violencia de ETA como respuesta a la dictadura franquista no fue inevitable, fue un error. ETA fue un error desde su mismo surgimiento y por tanto ETA lo único que causó fue dolor y sufrimiento para todas las partes. Erreakzio soka luzea ekarri dute Artolazabal Sailburuaren hitzek, askoren iritziz frankismoaren zuriketa ekarri baitute. Bada hain zuzen ere Javi Bucesek errepresio frankistak 1960 eta 1975 artean Gipuzkoan izan zuen eragina ikertu zuen bere tesian, orain liburua eman du argitara Oposición, represión y graves violaciones de derechos humanos en Gipuzkoa izena duena. Historialariak ehunka biktima identifikatzea lortu du gainera eta gaur berekin egin du konexioa eguerdian lana hobeto ezagutzeko adi. Denbora asko daramagu ikerlari askok ikertzen gerra eta gerra osteko errepresioa eta dirudite bukatzen dela errepresioa, frankismoaren errepresioa bukatzen dela 1945 edo Bigarren Mundu Gerran, baina ez, diktadura luzeago izan zen, gutxienez 80 hamarkada iraun zuen eta nire helburua zen hori, azken urteko frankismoarekin biktima lokalizatzea. Rodolfo Ares PSeko buruzagi ohia hilda 78 urte zituela. Patxi López lehendakari izan zen garaian, Eusko Jaurlaritzako barne sailburu izan zen 2009 eta 2012 artean. Aurretik 1994tik 2009 Eusko Legebiltzarreko kide izan zen eta Fernando Buesaren lekuko hartu zuen parlamentuan PSeko bozeramaile gisara eta 2000 urtean urail ostean barne sailburu izaten utzita ere 2016 arte legebiltzarkide izaten segitu zuen Aresek. PSren koordinazio eta antolakuntzako idazkari izan zen 1995tik 2009ra Ramon Jauregiren, Nicolás Redondoren eta Patxi Lópezen garaian.
haietan. PSeko buruzagi izan da azken bi hamarkadetan rol garrantzitsua izan zuen Euskal Herriko politikan. Bera zen alderdiaren buruetako bat Jesus Eguigurenek eta Arnaldo Otegik Txillarreko elkarrizketak hasi zituztenean. Loiolako negoziazio prozesuan PSren negoziatzaileetako bat izan zen Eguigurenekin batera ere. Esana da alderdi sozialistan bera zela Loiolako elkarrizketetan Madrilekin mezuak trukatzen zituena. Genebako negoziazioetan ere Batasunako eta etako ordezkariekin bildu zen. Aresek baina gogor jokatu zuen beti Euskal Gatazkan etaren aurkako borrokan tematu zen. Hain zuzen ere Espainiako segurtasun indarrekin elkarlana estutu zuen legealdiaren hasieratik eta erabateko sintonia izan zuen Alfredo Pérez Rubalcabarekin. Barne sailburu zela ertzaintzaren terrorismoaren aurkako unitatea sortu zuen eta kalean zeuden euskal presoen argazkien eta haien eskubideen aldeko ikurren kontrako borroka abiatu zuen eta erakutsi bere xedea zela errealitate politiko bat ezabatzea ezker abertzalearekin zerikusia izan zezakeen edozein adierazpen kentzen aritu baitzen ertzaintza eta jardun armatua utzi ostean ere atxiloketekin jarraitzeko asmoari eutsi zion Aresek. Horiekin lotutan tortura salaketei bere ere aurre egin behar izan zien. Halaber, Ares sailburu zela hil zuen ertzaintzak Inigo Kabaka Zalditikeko zalea futbol partida baten ostean gomazko pilota batekin. Ekonomia arlora salto bizkaiko metalegintzako lan hitzarmena negoziatzeko bidea aurrerantz doa. Jaurlaritzak artekari rola hartu du eta astelehen goizean bere proposamena jakinarazi zien sindikatuei eta patronalari. Comisiones Obreras, Labek eta UGTek osaturiko taldeak jakinarazi zuen haien ustez ez dela nahikoa, halere adierazi zuten negoziatzeko borondatea dutela oraindik eta hiru aldeak ostiralean bihar bilduko dira berriz ere. Iratxe Azkuelap sindikatuko industria arduradunarekin egin du konexioa lehen eta berak halaxe azaldu digu gatazkaren egoera. Azken greben ostean patronala ez zegoen prest. Ez da eduki gehiago mahai gainean jartzeko, ez da inkluso oso jarrera bortitzarekin eta prepotentearekin etorri zen greben ostean. Orduan, Eusko Jaurlaritzak astelehenean egin zuen proposamenarekin bai delegia aurrera pausu batzuk daudela, baina bere osotasunean ez dira nahikoak akordio batera momentu honetan heltzeko. Eusko Jaurlaritzak joan den astean jakinarazi zuen Labraza eta Azaztako proiektu eolikoek aurrera segitzen dutela. Labrazak aldeko adierazpena jaso zuen, jada ingurumen inpaktuari dagokionez eta Aise Indarrek jakinarazi du Azazetakoak ere jaso duela. Jada Nafarroan ere beste lau parke eolikori eman die gobernuak ingurumen baimena. Aise Indarrek esan duenez, energia erabat berdea ekoiztuko dute Azaztako eta Labrazako parkeek eta 470 lanposturaino sortu dira lan askoko aldietan. Bakoitzak 40 megawatt ekoiztuko ditu eta horiek eraikitzeak 169 milioiko kostua izango du. Horrez gain azaldu du 107.000 etxe hornitzeko energia ekoiztuko dutela eta atmosferara 50.000 tona CO2 botatzea eragoziko dela. Nafarrokoei dagokienez, atzo bukatzen zitzaion administrazioari proiektu horiek onartu eta baztertzeko epea eta 6 eskaera tramitatu ditu. Azken baimen horiek kontuan hartuta Nafarroko gobernuak 79 eskaera tramitatu ditu legegintzaldi honetan eta horietako 35 proiekturi eman diete ingurumen baimena. Aipatzekoa da ere, energia berriztagarriak sortzeko azpiegitura handiek jada ez dutela ingurumen eraginaren baimena lortzeko prozedurarik egin beharko. Hori arautu du Espainian indarran sartu den 2022 errege dekretuak. Abenduaren 27an onartu zuten ministroen kontseiluan eta atzo Espainiako Kongresuan eztabaidatu ondoren baliozkotu zuten. Bestaldetik, Europako behitegirik handiena Euskal Herrian dago. Kaparrason egungo ingurumeneko baimen bateratuaren arabera, Baiede Odieta Kooperatibaren makroetxaldeak 7.200 esnebei baliatzeko baimena du, baita 600 sekor eta 40 eguneko txalak ere. Hala ere, irregulartasun bat atzeman da enpresak animalia kopurua handitzeko eskaria egitean aurkeztutako dokumentazioan. Enpresak 7.620 animalia izateko baimena du, gutxi gorabera, baina
azken dokumentuetan adierazten da makroetxaldeak 7.900 abere dituela. Orain, gauzak horrela Sustrai Erakuntza Fundazioak salatu du Baiede Odietak bere instalazioak legez kanpo handitu dituela eta Nafarroako gobernuari eskatu dio salaketa egiaztatzeko eta zuzentzeko. Aurkeztutako dokumentuetan ikus daiteke lur eremuan ere moldatu dutela, planoetan arazketa horretarako erabiliko liratekeen instalazioen zati bat aurkezten baita. Sustrai Eraikuntza Fundazioaren arabera, instalazio horietako batzuk jadanik eraikita daude eta aireko argazkien bidez egiazta daiteke. Nafarroako gobernuari aurkeztu dioten eskarian zehazten denez, abere kopuruak gehiago handitu nahi dute. 11.672 abeluru izan nahi dituzte, gaur egun izan beharko lituzkeenak, baino 27 gehiago alegia. Hala ere, hori ez dator bat Espainiako gobernuak abenduaren 27an onartu zuen dekretuarekin. Volodymyr Zelenski Ukrainako presidentea aspalditik ari zitzaien esaten mendebaldeko herrialdeei tankeak bidaltzeko azkeneko asteetan Alemaniak fabrikatutako Leopard 2 tankeak eskatu ditu, zehatz-mehatz izan ere horien 2000 ale baino gehiago daude Europan zehar. Orain gutxira arte jokatu dute aliatuek eskaera hori dela eta, baina Ameriketako Estatu Batuek nabarmendu zuten aurreko ostrialean Errusiaren aurkako borrokan Ukrainari laguntza militarra emateko orduan ez dela mantsotzeko garaia, harago joateko garaia dela baizik. Beraz, Alemaniak eta Ameriketako Estatu Batuek iragarri zuten atzo, tankeak entregatuko dizkiotela Ukrainari 14 Leopard 2 Berlinek eta 31 Abrams Washingtonek. Eta kulturarloko gaiei heltzeko gurera bueltan, ura bere bidean koral kontzertua Gasteizen izango da. Lehenbiziko ekimenak edizio berria aurkeztu du goiz honetan eta hainbat nobedade iragarri dituzte, besteak beste egitarauak biltzen dituen zenbait ekitaldi Gasteizen egingo direla. Leixuri Ugarte, Arabako Foru Aldundiko euskara zuzendaria. 3 helburu bat egiten ditu. Bata, euskara, gizarte berrikuntza eta euskal sormena uztartzea. Inoiz egin ez den egitasmorik potentena da 3 helburu horiek aintzat hartuta. Guretzako gainera oso garrantzitsua da aurten bereziki ura bere bidean ekimenak behingoz arabara salto egiten duelako. Osteguneko lerroburekin bukatzeko berriz, kiroletan Espainiako kopako final laurdenetako kanporaketa jokatu zuen atzo Osasuna Sevillaren kontra. 18 urteren ondoren final erdietara iristea lortu dute, 2-1 gailendu ostean. 20.000 zale inguru bildu ziren sadarren, asko izango ziren joko zelaiko baloiari begira, baina bazen begiak armeietara begira izateko arrazoirik besteak beste, Nafarrako bandera eta ikurrina dezente atera zituzten zaleek, armaietan ere indargorrikoek ikurrina handi bat atera zuten. Izan ere, Osasunako hainbat bazkideek zalei eskatu zieten, eraman zitzatela estadiora ikurrinak eta Nafarrako banderak koroarik gabekoak. Osasunako 3 jokalari oikere bat egin zuten eskaerarekin, Jose Maria Lekunberri, Angel Arriaran eta Miguel Angel Marinek hain zuzen. Magiko bat izen da ez, emozioz betetako partido bat, bestana ondo hasi, euri goño gehi izen di, gero buelti mondotza, horretik jarriga, emote ban hor geunkela, gero golpe latza jaso dugu, baina bueno, gure gentiaz mondotza buelti horri be,
eta zorionez ondo amaitxu da, nik uste dut emozio asko partio baten barrun, baina batez bezoz esan biko baneuke posa, momentutan jenti oso posi da, bai gu eta bai gorritxo danak. Honekin eguneko lerroburuak aipatuta ekonomia arloan murgilduko gara orain. Izan ere, urteko azken hiruhilekoan 9.000 lanpostu baino gehiago galdu dira Hego Euskal Herrian. Lan merkatuan nabaritu da inflazio handiak 2022ko azken hiruhilekoan ekonomian eragin duen motelaldia. Iraietik abendura 9.000 eta 9.900 lanpostu galdu dira Hego Euskal Herrian, Espainiako Estatistika Institutuaren biztanleria aktiboaren inkestaren arabera. Aurreko bi hiruhilekoetako joera eten da. Horrela, landunen kopurua bezala, langabena ere igo da eta 7.300 gehiago zenbatu ditu INEk 2021ko abendura atzera eginez gero, inkestak dio urtean osoan 2.500 lanpostu galdu direla eta 3.000 pertsona gehiago daudela lanik gabe. Guztira 122.900 pertsona daude egoera horretan inkestaren arabera eta langabezia tasa 9%koa da. Prezioen gorakadak eta hurrengo hilabetei begira zabaldu den ziurgabetasunak kontsumoan eragin du bereziki eta hori nabaritu da lan merkatuan. Izan ere, zerbitzuetan galdu dira lanpostu gehien 22.000 eta 700 kopuru handia da. Hori eta ezoikoa urte amaieran sektore horretan lanpostuak sortzen direlako egu berriengatik, bereziki merkataritzan eta ostalaritzan. Lan gatazketan ordea Bizkaiko kasua zaritu gara lerroburuetan, baina metalgintzarekin lotuta bada berririk Gipuzkoan ere. Hain zuzen gaur hasiko da Gipuzkoako metalgintzako hitzarmenaren negoziazio mahai ofizialaren lehenengo bilera izango da. Adegin egingo dena arratsaldean ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuekin batera. Hori bai beste lurraldetan ez bezala, sindikatu bakoitzak plataforma bat eratu du eta batzarrera bakoitzak bere eskaera eramango du. Hala ere, KPIa bermatzea ezinbestekotzat jotzen dute guztiek. Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazio astean dago. Negoziazio maila eratu dute dagoeneko eta lehenengo bilera urtarrilaren 26an izango dute adegi patronalak eta ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Sindikatu bakoitzak plataforma bat eratu du eta batzarrera euren eskaerak eramango dituzte. LABek adierazi duenez, edukiz betetako hitzarmena nahi du. Honekiko da edukiz betetako hitzarmen bat izatea. Ez akordio bat, garen garaian zerbait bermau eta aurrea egiteko ez, iruditzen zaigu badala Gipuzkoako metalgintzako hitzarmena astindu bat emateko. KPIa bermatzea ezinbestekotzat jotzen dute sindikatu guztiek eta krisia gaindituta gainera enpresa askotan irabaziak 7 aldiz gehiago handitu direla langileen soldatak baino ohartarazi du Comisiones Obrerasek. Gaur egun ja enpresek onurak atera dituztela, enpresa askotan 7 aldiz gehiago akumulatu dira onurak, benefizioak langileen soldatak baino. Zentzu horretan beharrezkoa da KPIa bermatzea. Eskaerak baina haratago doaz eta ELAk aitortu duenez, erronka ez da erraza izango. Orduan, ikuste dugu erronka ez dela erraza izango. Negoziatzeko prest daudela ohartarazi dute sindikatuek eta beste lurraldetan ez bezala, Comisiones Obrerasek espero du patronalak negoziazioa ez blokeatzea. Agilitatean oinarritutako negoziazio bat izatea, zentzu patronala maila ez blokeatzea. Momentuz ez dago batasun sindikalik, hala ere ELAk ez du baztertzen. Baturak indartuko gaitula iritzen zait, hor saiakeran betitea hor ikusikoa, bai, posible bai. 2022an sinatutako hitzarmen negoziazioa ELA eta patronaren artean egin zuten eta gerora LAB, ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek ituna sinatu arren, LABek argi du ez duela onartuko adegik akordioa sindikatu bakar batekin adostea. Ez egon hartuko akordiok sindikatu batekin bakarrik adostea.
Bestadetik Globo enpresa banatzaileari 57 milioi euroko isuna jarri dio lan ikuskaritzak autonomo faltsuak enplegatzagatik eta atzerritarren lan irregulartasunagatik. Labek denbora darama Globoko langileen egoera prekarioa salatzen eta irailean abiatutako bide penala Bartzelonako prozesuarekin batzea erabaki du adi. Globo, janari eta erosketa banaketa enpresak hainbat milioi euroko isunak pilatu ditu. Oraingoan, 57 milioi euroko isuna jarri dio Espainiako gizarte segurantzaren lan ikuskaritzak autonomo faltsuak enplegatzeagatik eta atzerritarren lan irregularragatik. Zeia hemen reincidentzia badago, temeridade argi badago, Madrileko salaketa hau edo, Santxino hau, lehenengoz hartzen duela aintzat irregulartasun guzti horien egoera edo hauen alta esen motea, hau badakigu hasieratik emoten den realidade badala. Baina Globok jarraitzen du legeari men egin gabe. Auzi asko ditu gainera zabalik. Hori bai, epai eta ebazpenek argi utzi dute Globoko langileak ez direla autonomoak, beste konturako langileak baizik. Egoera horrela, Espainiako lan ikuskaritzak ez du baztertu enpresaren aurka bide penala irekitzea. Por supuesto, a las empresas que vulneran reiteradamente no solamente las normas laborales, que esto ya lo conocíamos, sino que además se rebelan frente a los trabajos de la función pública, en este caso en la Inspección de Trabajo, pues desde luego actuaremos con el peso de la ley. Labek dagoeneko abian du bide penala, bada fiskaltzak Euskal Herrian hasitako bidea Bartzelonako prozesorekin batzea erabaki du. Hala otsailaren 2an Labek deklaratuko du bertan. Isunek ez dute momentuz Globoko langileen irregulartasuna konpondu eta beharginek erakundeen partetik jasotzen duten babesgabetasunez ohartarazi du sindikatuak. Babesgabezi bat sortu egin dela ere instituzioengatik. Zeren salaketa hauek eta Santxino hauek badatoz gizarte segurantzak izandako galerak edo kontraprestazio horiek osatzera. Baino ez da esaten argita garbi langileei jaio egiten zaiela eskubidea eskatzeko retan egindako aportazioak. Hau ez da ofizioz egiten eta ez egiten dei masiborik. Eta izolatuta maiatzaren 14an izango da 40. Herri Urrats Senperen atzo aurkeztu zuten edizio berria Baionan eta aurtengo dirua Seaskaren 5. kolegioa laguntzeko izango da. Obrak hasiak dira eta datorren ikasturtetik aurrera hasiko dira ikaslei harrera egiten. 6. eta 5. bina klaserekin abiatuko dira eta hurrengo urteetan garatuz joatea da asmoa. Senpereko kolegioa bidean da eta bide honean. Hor badugu guraso talde bat lan hori segitzen duena eta sekoako lana ematen duena. Obrak abiatu dira, abenduan abiatu dira obrak eta irailaren lehenerako bukatuak izanen dira. 85 ikaslerekin, dena prest izanen da jendako, abiatuko dugu kolegioa eta ondoko urteetan, pixkanaka, edikiko ditugu gela gehiago eta kopuruak iguko dira. Guztia baina ez da festa, Frantziako Hezkuntza Ministerioko ordezkariak Ipar Euskal Herriko hautetsiez trufatu zirela uste du Seaskak. Hitzerrekin lokartu zituztela esan zuen atzo gain zuzen ere Peio Jorajuria ikastolen lehendakariak. Irailaren 14an egin zuten bilkura Parisen Euskararen erakunde publikoko ordezkariek eta Ipar Euskal Herriko parlamentariek besteak beste azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Pozik atera ziren hautetsiak jaso zuten harreragatik eta epe laburrean erantzun bat izango zutela esan zietelako, baina 4 hilabete baino gehiago pasa dira ordutik eta mutu segitzen du Parisek. Desobedientzia bidetik segituko dugu, ez dugu amor emanen alde hortaik, baina aurten ere beste urrats bat nahi dugu, izan da mobilizazio erraldoi bat, antolatuko duguna udaberri untan, erakusteko ez gira gu bakarrik, ez bakarrik ikasleak, erakasleak, gurasoak, baina bai herria osoa hor dela horrelako aldarkapen sustengatzeko. Gasteizko udalak gazte gamerrentzako espazio berriak ireki ditu Gasteiz hobetuz txiki programaren baitan kokatzen da ekimena eta San Martin auzoan ezarri dute lehena. Gune hau 12 urte eta 18 urte bitarteko gazteentzat zuzenduta dago Nerea Garzia.
Gazte Gaming 3 espazioetan banatuta dago. Lehenengoa kontsolekin jolasteko, bigarrena ordenagailuekin jolasteko eta hirugarrena tailerrak eta talde dinamikak antolatzeko. Gunea asteburuetan irekiko da eta adinaren arabera ordutegiak izango dituzte. Bideojokoen eta gaming kulturaren inguruko espazioa da Gazte Gaming. Gazteiz hobetuz txiki programaren barruan herritarrek hautatako proiektua da. Online jolasteko, gamingaren gaineko gauza praktikoak ikasteko eta kultura horren inguruan beste gazte eta nerabeak ezagutzeko aukera izango dute bertan. Izan ere, elkartzeko eta bideojokoen eta elektronikaren arloko jarduerak partekatzeko gune bat izango da. 3 espazioetan banatuta dago, kuadrilla eremua, gorrizon eta atelier gunea. Gorrizon da, eta hemen nagusiki ordenagailuekin jolastukoa, joku ezberdinetara, adibidez LOL, Minecraft, ego nahi dituzuenak. Bueno, hau kuadrilla zona da, eta hemen ikusten duzuenez 3 telebista dazkagu, eta 3 telebista horiekin PlayStationa jungo dira, eta hau nagusiki PlayStation 5 jolasteko gunea da. 12 eta 18 urte bitarteko gazteentzat bideratutako gunea da, eta 2 monitore hezitzaile izango dira espazioan, erabiltzailei arreta eskaintzeko. Erabiltzaileek hilabeteko bonua eskuratu beharko dute ordenagailuak eta kontsolak erabiltzeko. San Martin zentroan kokatuta dago, auzoko bizilagunen elkartearen lokaletan, kirol instalazioen alboan. Gazte Gaming asteburutan irekita izango da eta adinaren araberako ordutegia izango du. Gainera, hilero igande goiz batean, jarduera bereziak, tailerrak eta lehiaketak antolatuko dituzte. Bestaldetik aipatu Google erroburetan, ere ura bere bidean ekimenaren edizio berria. Ere, ura bere bidean 23 koral kontzertua antolatuko da. Dr. Deseo, Zea Maiz, Kalakan, Rosalén, Bulego eta Olat Salvador arituko dira besteak beste urriaren 28an Beken Bilboko Orkestra Sinfonikoak eta Bilboko Koral Elkarteak lagunduta. Hala ere, ohiko kontzertua Beken izan arren, Gasteizen ere kontzertu erraldoia egingo dute. Ura bere bidean 23 ekimenak Gasteizera heldu da eta aurtengo egitarauak zenbait ekitaldi Arabako hiriburura zabaldu ditu. Garrantzitsuena da ura bere bidean koral kontzertua. Kontzertuak partiturak abesbatzen bertsioan estreinatuko ditu. Irailean izango da eta aurreikuspenen arabera Buesa-arenan antolatuko dute. Horrez gain, urriaren 28ko kontzertuaren baino lehen, 360 graduko grabazioak estreinatuko dira Gasteizen errealitate virtualeko betaurrekoekin. Ja dagoeneko bai Strauss eta bestelako partitura batzuk bai jotzeko aukera izango dutela, baina oraintze bertan eskuragarri izango dituzte, esaterako Elton Sarmiento, Rosalén, Zutagar, Urtz edo Gosategiren abestiak, baina partituretan. Eta horiek ikasteko aukera izango dutela berez, 3 nobedade oso garrantzitsu eta guztiak ere arabari esker. Gainera, 2023an ura bere bidean egindako abestiak eta bideoak formatu digitalean eta fisikoan eskuragarri jartzea aurreikusita dago. Kulturarloko berriekin bukatzeko aldiz, Euskal Herriko hainbat artista eta ekoizpen lehiatuko dira arte eszenikoen Max Sarietan. Apirilaren 17an Gaizeko Faiantzoki handiak hartuko du 24. edizioaren ekitaldia. Ikusi jarraian nor izango denan. quiere salvarse, huye de mi lado. ¿Consentís en renunciar a la corona, sí o no? ¡Infierno por esta traición! ¡Un espejo! Entre las numerosas pacientes que traté durante aquellos años, Rosa Teresa será seguramente la más interesante. Dicen que los músicos son ciervos heridos. Rosa Teresa es un nombre mortaja. Yo le voy a llamar Piedra. Ay, tarara loca, muévela. Patuak elkartu gintuen, igogailu batean. Haupa,
Kaixo. Zer pixutan azatzu? Laura denera. Nire bai. Nik emango diot. Barkatu. Ateak iste. Eta osteguneko albistekin bukatzeko kiroletan emakume Mastercup txapelketaren 7. edizioan 75 pilotarik hartuko dute parte. Mungian hasiko da binekako txapelketa urtarriaren 29an. Honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, bestaldetik gure aldetik hauek izan dira beraz, eguerdiak gurean gaur utzi dituena guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Eta gunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Eneko Kaie, Foro Sozialeko kidea, eguerdion. Kaixo, Leire, eguerdion. Bueno, Foro Sozialak amaitutzat eman du bere ibilbidea, hala adierazten duten larun batean Durangon eginiko ekitaldi horretan, hausnarketa prozesu baten ondotik etorri den erabakia, baina batez ere aurrera pausoak eman direlako baita ere, ez? Lau esparruetan batez ere, armagabetzean, biktimen alorrean, presoen alorrean, eta memoriaren alorrean ere. 10 urte askorako ematen dute, asko gertatu daiteke 10 urteetan, perspektibarekin begiratuta, zein izan da azken hamarkadan emandako pausuen argazkia? Bueno, nik uste dut eta hori bebai Foro Sozialak aipatu izan du, aurrera pausurik garrantzitsuen izan da etaren armagabetzea eta desegitea, 2017an eta 2018an, eta gero baita ere, biktimen esparruan eta presoen gaian hausian baita ere, eman diren aurrera pausu garrantzitsuak, ez? Eta adostasun berriak sortu egin izana baita ere, nik uste dut balorean jarri egin behar dugula, bai adostasun politikoak eta baita ere sindikalak eta herri mugimenduetakoak. Hori da, urtarriaren 21ean zapatuan jakitera eman genuen Durangoko ekitaldi horretan, baina nik uste dut garrantzitsua dela aipatzea baita ere ekitaldia baino lehenago gizarte zibilarekin topaketa bat antolatu egin genuela, eta topaketa horretara eragile sozial asko etorri egin zirela, euskalgintzakoak, kulturakoak, elkarte memorialistikoak, eta bar, eta hori balorean jarri behar dugu baita ere, azkenan ibilbide hau kolektiboa izan delako. Elkarlan hori izan delako onaino iristea bultzatu duena, ez? Hori da, nik uste dut sortu egin diren azkenengo urteetan agertoki berriek aukera eman dute adostasun berriak eta konfiantza berriak baita ere eraikitzeko, eta horregatik Foro Sozialak erabili duen metodologiaren bitartez baita ere, eta metodologia hori ezaugarritzen dute esate baterako korapioak identifikatzea, korapioak identifikatu ostean nazioarteko beste esperientzia batzuetatik ikastea eta gomendioak egitearena, ez? Nik uste dut metodologia horrek lortu duela hori konfiantza berriak sortzea eta eragile ezberdinek bat egin dute Foro Sozialaren lanarekin, ez?
17 entitatek osatu dute foro sozial iraunkorra sortu zenetik, eta gaur arte beste norbanako pertsona asko baita ere, baina gero hori foro sozialaren komunitatea oso anitza eta handia izan da, eta bai, ibilbidea kolektiboa izan da. Nolako izan da ibilbide edo prozesu hori? Gogorra izan da? Gogorra izan da, nik uste du momentu askotan gogorra izan dela, gogoratu behar dugu lehenengo urteetan, blokeo anitzeko egoera batean geundela, Madrilgo gobernuak politika eta neurri oztopatzaileak bazituen, orduan horrek ez zuen bat ere errazten, eta gero azkenengo urteetan eta foro sozialak zilegitasuna irabazten joan dan bitartean baita ere, presioak asko modu askotakoak izan dira, jarraipenak, entzuteak, bileren eta akta batzuen filtrazioak, eta orduan ez da lana izan. Eta gero batez ere, etortzen ginen baita ere, krispazio handiko urte batzuetatik, eta konfiantzena aipatzen dudanean horrezagatik da baita ere, konfiantzak berrera ikitzea ez delako lan erraza, elkarrizketa asko, baita ere lasaitasunez hartutako prozesu bat izan da, eta kontuz josteko prozesua baita ere. Biktimen alorrean esaterako diozue, biktima guztiek egia, justizia eta reparazioa izateko eskubidaren inguruko adostasuna zehazten ari dela dagoeneko. Bai, kontuan izan behar dugu, foro soziala 2013an egon zen lehenengo foro soziala eta sozialetik sortutako 12 gomendioak betetzeko sortu gintzala. Eta aipatzen duguna balantzean eta hartu dugun erabaki horretan, 12 gomendio horietatik 11 beteta daude, edo betetzeko baldintzak sortuak dira, eta horietako bat da biktimena. Biktimen kasuan, balorean jarri nahi dugu, eta baita ere gainontzeko ardatzetan, foro sozialak asmatu dituen baita ere tresnak, eta metodologiak eta ekimenak. Biktimen kasuan entzunaz bizikidetza eraiki, ekimena martxan jarri izan genuen, eta ekimen horretan 23 topaketa egin dira, biktima ezberdinen arteko elkarrizketa, empatia, entzutea, eta sustatzeko. 59 bat biktima parte hartu du izan dute ekimen horretan, eta bai, nik uste dut hori betetzeko bidean dagoela, eta gero baita ere egia da estatuko biktimek sufritzen duten diskriminazioa oraindik gainditzeko bidea geratzen dela. Gu badakigu eta azkenengo egunetan albistea jakin zenetik hainbat mezu jaso izan ditugu, eta badakigu gauzak egiteko oraindik pendiente daudela, baina etapa berri batean gaudela bebai uste dugu, eta etapa berri horrek tresna berriak behar dituela. Aipatu dituzu, ustekabean topo elkarrizketa prozesu horiek, dinamika horiek, biktima desberdinen artekoak, aurrera eraman dituzuenak, mugarri bat izan dira horiek? Bai, nik uste dut, ezberdinen arteko elkarrizketak modu sosegatu batean entzuteko, aukera gutxi izan ditugula herrialde honetan, Orduan nik uste dut mugarri garrantzitsua izan direla, erabat. Eta ekimen horiek lagundu dute baita ere, bizikidetza demokratiko bat eraikitzen. Hainbat topaketa antolatu izan dira, biktimen topaketetaz gain, ustekabean topo topaketak, eta hor baita ere foro sozialak martxan jarri zuen sufrimenduaren kartografia integrala, gero 2021 batean martxan jarri genuen baita ere prozesu bat bizikidetza demokratikoa eraikitzeko konpromiso sozialarena, eta prozesu horretan hainbat gizarte eragile parte hartu zuten, mahai inguru publikoak egin izan ditugu, eta baita ere azpimarragarria da ikusi ez diren gauza asko gertatu izan direla baita ere bidean, sukalde lan asko egon dela, bai? Harreman berriak sortzen, harremanak sortutako harreman horiek zaintzen, eta adostasun horiek zaintzen, eta bar. Eta zentzu horretan, balorean jarri baita ere, azkenengo 2 urteetan, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita ere Nafarroan martxan jarritako 2 prozesu diskreto, pribatuak izan direnak, baina baita hori
ideologia ezberdinetako eta bizipen ezberdinetako pertsonak parte hartu izan dute prozesu horietan, ez? Behin eta berriro errepikatu duzuen izan da, memoria inklusibo hori sortzearen behar hori, ez? Eta horretarako esaterako adibide bat izan dira dinamika hauek dena den, prozesu gogorrak izan dira biktimentzako, beraientzako, ez? Gatazkaren ondorioak lehen pertsonan bizi izan dutenentzako, zenolako irakaspenak edo mezuak bidali dituzte zure ustez gizartera? Nik uste dut, mezurik garrantzitsuena izan dela, gure artean hitz egin ahal baldin badugu, segatik politikarien artean, ezin da. Eta segatik oraindik ere, politika gintzan krispazio egoera batean gauden, ez? Eta nik uste dut hori izan dela, irakaspen garrantzitsuena. Gero bestetik, tresnak behar direla baita ere, eta neurriak behar direla, publikoak, gure erakunde publikoetakoak, biktima askoren mina sendatzeko. Eta nik uste dut hori kontuan izan behar dugula. Horrezagatik da horren garrantzitsua egia, baina baita ere erreparazioa, ez? Eta sanazioan nik uste dut hor bide luzea daukagula oraindik egiteko, ez? Eta gero, beste mezu bat izan da, biktima ezberdinak mahai batean eseri direnean, beraien artean sortzen den empatia, ez? Sufrimenduetan jende asko elkar topatu egingo dau. Eta nik uste dut hori balorean jarri dugula baita ere ekimen hauekin, eta eskerrak eman biktima guztiei ekimen hauetan parte hartzagatik, eta gurekin bat egiteagatik baita ere. Lehen eta bigarren mailako biktimak ez egotearena, memoria kritiko hori inklusiboa izatea, guztiak bertan egotea, desmemorian ez jaustea, hori ezik izan dira helburuetako batzuk, baina badirudi ez, behin eta berriro bueltatzen dela beti errelatoaren bataila hori, batez ere Espainiatik, ez? Sentsazio hori izan duzue? Bai, eta momentu askotan gertatu izan da, ez? Horrezagatik baita ere, nik uste dut Durangon aipatu izan genuela, ez? Aurrera pausu bi eta bat atzera, ibi garera momentu oro, ez? Ardatz batean aurrera pausuak ematen zirenean, beste batzuetan atzera egiten genuen, hori, krispazio egoera horretara bueltatzen zirelako hainbat. Orduan, egia da, memoria inklusiboa izan behar dela, foro sozialak abenduaren 17an 10 gomendio aurkeztu zituen Donostian, Miramar Jauregian memoria inklusibo hori eraikitzeko asmoarekin, eta nik uste dut adostasun batzuk badaudela. Hau da, errelato bakarraren ideia agortuta dagoela, errelatoak eta kontakizunak inklusiboak izan behar direla, errelato eta kontakizun guztiak kontatu beharra eta entzun beharra dagoela, eta kontakizun eta errelata horiek baita ere iraganaren autokritika edo begirada kritiko bat izan behar dutela. Orduan, nik uste dut irizpide edo zentzu horretan adostasun horiek badaudela, eta gero baita ere memoria inklusiboa eraikitzeko aldeko testuinguru batean gaudela, eta hor begiradak dokumentua, Eusko Jaurlaritzak egindako begirada dokumentuak balorean jarri izan du foro sozialak. Errelatoren bataiaren edo kontakizun bakarraren ideiaren desegite horretan, badira adibide garbiak ez esaterako bertsio ofizialak ofizialki desuestatzen ari direla pixkanaka, edo eta torturak ere ofizialki aitortuak izan direla, dena den oraindik ere hortxe dago sekretu ofizialen legea, ez? Hor dago sekretu ofizialen legea eta foro sozialak baita ere hainbatetan errepikatu dau sekretu ofizialen lege hori aldatu egin behar dela. Eta nik uste dut pixkanaka aurrera pausak eman direla baita ere erakunde publikoetan. Aipatu izan dut, egia da krispazio gora batzuetan edo batzuk bizi izan ditugula urte hauetan zehar, baina azkenengo 2 urteetan, 3 urteetan baita ere biktimen alorrean, presoen egoerare dagokionez, nik uste dut aurrera pausuak handiak direla, presoen gehiengoak Euskal Herriko kartzeletan daude egia da bidean zailtasun berriak agertu izan direla, Audientzia Nazionalean, graduen progresioan, eta hor badaude baita ere burutu beharreko etzerako lan batzuk, baina biktimen alorrean esaterako hori erakunde publikoak aipatuta Eusko Jaurlaritzaren legea, 12/2016 legea, edo Nafarro Gobernuko 19/2019 legeak nik uste dut aurrera pausu handiak direla baita ere estatu
biktimen erreparaziorako, ez? Eta aitortzarako. Orduan, nik uste dut hor, baldintzak sortuak daudela aurrera egiteko. Larun batean ere aipatzen zenuen, ez? Agian lotsati samarrak izan garela memoria inklusibo hori sortzerako edo bultzatzerako orduan, ez? Adostasunik zergaitian, gertakarien zergaitiak adostasunik ez dela egongo, hortik abiatuta, ez? Zenolako pausoak eman beharko lirateke politika gintzan zure ustez? Nik uste dut, nik foro sozialaren mezuarekin bat egiten dut, etapa berri bat, tresna berriak behar dituela. Politika gintzan nik ez dakit, azkenean foro soziala dinamika sozial baten moduan sortu zen, eta hori izan da azkenengo 7 urteetan, eta foro sozialak egusten duen mesua da, jendarteak aktibatzen jarraitu egin behar duela, bai politika gintzan, eta erakunde publikoan, eta baita ere arlo judizialean, sortu behar diren aldaketa guzti horiek, ez? Eta eraldaketarako nik uste dut jendarteak badaukala sormena, batez ere Euskal Herrian, aurrera pauso horiek emateko, ez? Eta horri egiten diogu referentzia, ez? Tresna berriei edo tresna berriak aipatzen ditugunean, herri eragileak direla hori bideratuko dutenak. Eta horretan baita ere, nik uste du balorean jarrian nahi dudala leire, foro sozialak lagundu duela baita ere foro sozialaren kide izan diren entitateetan ahalduntze prozesu batean, ez? Nire entitatea esate baterako, ni garapenerako gobernuz kanpoko erakunde batean egiten dut lan, ez geneukan Euskal Herrian bakegintzaren beharra gure agendetan txertatuta, ez? Eta orain badaukagu. Horrezagatik baita ere, mesua ez da foro sozialak bere lana amaitutzat ematen duela, hori egia da, foro sozialak amaitutzat ematen du bere lana, baina entitateak hor jarraituko dugu, eta nik uste dut bide hau osatzen jarraituko dugula, ez? Eta horretan bai foro sozialak lan handia izan du. Era berean, foro sozialaren sorreran, ez duela 10 urte aipatu duzu, 12 gomendio kaleratu zirela, horietako 11 betetzear edo betetze bidean daudela, zein da oztopo gehien duena, edo 12. hori zein zengo ditzateke? Memoriarena, aipatu izan duguna, ez? Horre momentu batean, non larriak ziren ondorio batzuk konpontzen ari diren, horre relatoaren bataia handia da, ez? Eta hori da, memoriaren ardatz hori da, zailtasun edo oztopo gehien dituena, ez? Eta ikusiko dugu, horretarako tresna berriak sortuko dira. Munduan dauden beste bake prozesuekin alderatuta, suposatzen dugu bide honetan ere bide lagun izan dituzuela, eta adibide, eta protagonista ere izan direla era batean edo bestean, desberdina izaten ari da Euskal Herriko bake prozesua? Bai, erabat, eta nik uste dut armagabetze zibila, hor bake bideako elkarteko Anaiz Funosak, ez? Sortu zuen hitz hori, edo kontzeptu hori, armagabetze zibila. Nik uste dut armagatzearen ostean argi geratu zala, ez? Prozesu hau berezia izango zala, aztertzeko moduko prozesu bat, eta hori ere foro sozialetik jakin izan dugu, herrialde ezberdinetan, bakegintzan diharduten hainbat erakundek gure prozesua ikertu eta ikertzen eta modu berezi batean jarraitu egin dutela, eta herrigintzatik sortu den prozesu bat prozesu bat izan delako baita ere, ez? Eta beste bake prozesu batzuetan jendartearen parte hartzea aldarrikatzen denean, jendartea hemen izan da Euskal Herrian prozesuan aurrera egin duena, ez? Eta korapilo horiek askatzeko metodologiak, tresnak, ekimen ezberdinak asmatu izan dituena, ez? Eta nik uste dut hori balorean jarri behar dugula baita ere, ez? Eta horrezatik berezia izan da. Eta markada batean, ez? Lortu diren aurrera pauso guzti horiek lortzea, ez? Espero zenuten hasiera batean puntu honetara heltzea? Bueno, ez dakit, espero genuen ala ez, puntu honetara iristea. Gu garapenerako gobernuz kanpoko erakunde bat izan da, eta beste bake prozesu batzuk lagunduta, Kolonbiakoa esate baterako, hemengoa azkar izan da, ez? Eta Durangon baita ere, nik uste dut horren sentsazioa bebai bazegoela, ez? Herri eragile batzuetan. Azkarra izan da, azkenean 7 urteetan gauzatu da, egia da duela 10 urte foro sozial edo bake foro horiek antolatu izan zirela, lokarri eta bake bidean bitartez, eta beste entitate batzuen bitartez, baina foro sozial iraunkorrak 2016an aurkeztu egin zen, urrian, aieten. Orduan, 7 urteetan gauzatu da, desegitea,
armagabetzea, desegitea, biktima eta presoen inguruan sortu diren adostasun berriak, eta korapilo askoren askatze hori, ez? Ez dakit, espero genuen ala, ez? Baina nik uste dut gauza asko gure alde jarri izan direla baita ere bidean, ez? Naiz eta oztopoak egon, hori, Madrilen gobernu aldaketa, eta azkenengo urteetan gobernu progresista bat izateak baita ere lagundu egin du, Frantzian sortutako adostasunak baita ere iparralden lagundu egin dute, bidai lagun izan dira prozesu honetan, eta gero foro sozialarekin bat egin duten entitate eta foro sozialaren komunitatea osatu duten hainbat eragilek lagundu dutela. Eta nik uste dut horren emaitza izan dela, baita ere, eta aipatu beharrekoa da, iraian Katalunian foro sozialak eta jendarteko beste eragile askok sari bat, aitortza bat, jaso izana IZIP bakearen saria Euskal Herrian bakegintzan eta bizikidetzaren alde egindako lanagatik. Eta hamarkadaren ostean, esan duzu ez, foro sozialaren bidea amaitutzat emango duzuela, lekuko aldaketa edo nahi duzuen bezala, baina zen nolako pausak emango dituzue ziklo honi amaiera emateko? Zein izango da hurrengo pausua? Bueno, oraindik ekimen batzuk edo prozesu batzuk itzi behar ditugu, martxan jarritako prozesu batzuk itziko ditugu, besteak beste behatokia izan da, presoen auziaz hitz egiteko eta arazoetaz eta beharren inguruan hitz egiteko eta oztopoak baita ere ikusarazteko sortutako tresna bat, txosten bat, orduan azkenengo behatokio bat argitaratu egingo dugu. Nafarroan baita ere antolatzen ari dira jendarte zibilarekin topaketa bat, Durangon egin genuenekoa modukoa, eta gero seigarren foro soziala eta azkenengo foro soziala antolatzen ari gara martxoaren 17 eta 18irako. Eta hori izango daia foro sozialaren azkenengo agerpen publikoa, eta foro sozial horretan balantzea egingo dugu, eta baita ere prozesu honetan ateratako ikaspenak eta nazioarteko komunitatea baita ere gonbidatuko dugu bidai lagun izan ditugulako urte guzti hauetan. Eta fase berri bati hasiera emateko, tresna berriekin? Bai, hori entitateen esku utzi dugu, hor zapatuan urtarriako eta batean jendarte zibilarekin egindako topaketa horretan ariketa bat egin genuen erronka berri horiek identifikatu ahal izateko. Erronka horiek dokumentu batean jasoko ditugu eta baita ere balantzaren inguruan eragile ezberdinek egindako gogoetak, eta horiek izango dira, sortzen diren tresna eta sortzen diren ekimen berrietarako oinarria. Orduan gu horre prest gaude, foro sozialeko entitateak bebai borondatea agertu dute orain arte egindako lanari jarraipena emateko, eta nik uste dut hori bermatua egongo dela. Eneko Kaie, foro sozialeko kidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuri, Leire. Hurrengo arte. Bai, agur. Jugunez aukeratzen bat nazionala eta bestea atzerrikoa. Talde nazionalen artean aukeratu dut Eskorbuto. Iruditzen zait bere garaian izan zela zerbait sortu zuen haustura bat, bai garaian zegoenarekin punka sortzen, eta gero baita ere gure nazioan zegoen punkari ez zuelako bat egiten guztiz horrekin. Eta internazionala Fugazi. Eta Fugazi baita ere egin zuelako haustura bat hardcore munduan. Heldu ziren minor threatetikan, eta egin zuten zerbait hola desberdina, eta gainera Fugazien gustatzen zaizkit azkeneko bi diskak desberdinenak dira. The Argument eta En Hits. Euskal diskoen artean Urkamendi Blues. Egon garai batean orduan entzuten nula punka gehien bat, apenas ezer gehiago entzuten, eta Marko nire lagunak pasazean Urkamendi Blues, berak zuela original,